Kaixo, Gabon eta ongi etorria kulturzulora, ongi etorriak Hamaika telebistako kulturzulora. Gaurkoan hemen nire ondoan Gile daukat, berak ekarriko dizkigu gaurko gomendioak, eta gaurkoan gainera izen konplikatuak ditugu, agian ez ditugunak ondo esango, baina Gileren azalpenekin seguro jakingo zuela zertaz ari garen, eta esku artean eleberri bat daukazu, ezta? Bai, gaur bidai literario bat egingo dugu Japon aldera, eta hasteko 20. mendeko hasieran idatzitako liburu erdi klasiko bat, bere garaian oso ezaguna izan zena Japonen, eta gero urte askotan ahaztuta, eta orain berriro ere bestseller batean bilakatu da nauin urte bi Japonen. Gilea 1903an jaioa, eta 1933 urtean hilda. Gizon bat idazten zuena izan zena Japon garai horietan Escritores del proletariado deitzen ziren elkarte bateko idazkari nagusia, beraz gitxi gora bera jakin genken nondik norakoak gizon honenak. Gizon hau komunista esaten dugun bezala, eta oso gazterik argitaratu zuenakaniko zen, oso famatua bere garaian, oin berriro ere oso famatua Japonen, eta bertan ikusiko dugu barku faktoria baten abenturak eta desbenturak Siberia aldean, Irla Kurilen inguruen kangrejoen arrantzan. Azala iluna daukagu, baina ez dakite eleberri iluna da. Liburua iluna, liburuan ikusiko ditugu edo deskribatuko jakuz beren 400 pertsonen bizimoduak kangrejoek harrapatzen iparralde horretan, zelako baldintzetan bizi zirean, eta zelan nahastu egiten diren, hor kontutan hartu behar da liburuaren argumentoak kokatuz, 1929an kokatzen dela, eta da Japoniaren espansio potente horren punturik altuena behar bada. Orduen, hor Japoniak irabazi barri du gerra Rusiari, eta biek borrokatzen dituzten lurralde baino itxasaldean gertatzen direnak eta zelan Japoniako imperioa hasten dan. Deskribatzen zaigun tripulazioa 400 pertsonetakoa da, ez dago izenik, beraz oso irakurte errezago egiten jakuz. Gainera izen komplikatu horiekin, bestela... Claro, eta topatuko duguna da oso temperatura hotzetan lan baldintzak, zenolako jaskerak, zenolako higienea, zenolako tratua, jipoiak, gurago dituzte hiltea, langileak boteak galtzea baina. Eta, claro, gertatzen dana, normalean gertatzen dana, edo gertatu behar zana, gertatzen da, hain baldintza txarretan lanean egonda, ailegatuko da momentu bat matxinatu egiten direna, tripulazioa. Danak batu egiten dira, eta gizon bat modurez doaz matxinadara. Oso hizkuntza, oso hizkera gordinean idatzita, deskripzioak gogorrak dira, baina deskripzioan gogortasun horrek egiten diguna da ulertarazi gertatzen dana. Zuk deskribakpen zehatz eta gordin horiekin egon zaitezke barku horren karelean. Beraz, badinot, ez da liburu amablea, esango dugu oso gordina dela, baina oso interesgarria. Askotan ekartzen dizkiguzu horrela liburu gordinak, historio gordinak eta hizkuntza gordinean kontatutakoak, zer berezitasune aterako nioke honi? Nik aterako nioken berezitasuna da Japoniako kritikoek eta literatur munduko kritiko nagusienek emoten dotxien gaur egunekotasuna. Lan baldintzak oso latxak direk deskribatzen direnak, baina gauza askotan gaur eguneko lan baldintzekin alderatu daitezke soldata basuak, miserableak kasu askotan,
lan prekarietatea, jende gaztearen tratamendua. Zoritzarrez egunero egunkarietan hori da, eta esaten dugu, bueno, holan egin zen Japoniar imperioaren espansioa, bueno, eta zelan egiten ari garen gizarte honen espansioa, zenolako baldintzetan, eta horreri, gaurkotasun horreri emoten dotxie errua edo, botaten dotxie errua edo, bere bestsellers izate hori gaur egun. Japonian saldu dira ogia bezala. Oso urruna edo arrotza egiten zaigun gizartea edo izan daiteke Japoniakoa, baina ikusten dut edo nik behintzat hori somatu dut, azken urteetan badaudela indarra handia hartu duten Japoniako autoreak, ez da? Zergatik igual erakarrita sentitzen gara? Beste gizarte desberdin bat dalako, eta gero, bueno, ni ez na soziologoa ez da gitxiago ere, baina literatura japoniarra irakurriz konturatzen garena da ez direla hain desberdinak. Esango genituzke gaur egungo bi hiru lau idazle japoniar oso occidentalak direnak, bere gizartea oso occidentala dalako. Dauzkate euren kultur eta arrastoak eta puntuak, baina azken finean gizartea berez nahiko antzeratsua da. Harremanak azken finean, gizartea pertsonen arteko harremanak dira eta boterearekiko harremanak, eta guztiok gara antzeratsuak, hemen eta Japonen, eta horregaitik bigarren liburua. Hori da, hemen nik eskuartean daukat, aukera bat Murakami euskeraz irakurtzeko. Bai, eta horregaitik ekartzen dugu Murakamiren liburu konkretu hau Gauaren sakonean, da egile beste bestseller saltzaile bat, baina euskeraz gozatu alduguna, eta importantea da, eta ez da bere obrarik makalena, egia esan. Zer aurkituko dugu kasu honetan Gauaren sakonean? Bueno, nik ez dakit apurbet arilkatuz Kobayashirekin egiten dugun bidaia Japonian bertan da gerra aurretik gaur eguneraino, eta hauek egile biak irakurriz konturatzen gara zelan aldatu garen, eta batez zelan aldatu diren euren tradizionaltasunetik Murakamiren modernitatera eta oksidentalizazioara. Kontutan hartu behar da, Murakami idazle baino lehenago itzultzailea dela, eta bera da Scott Fitzgerald, Carver, uste dut, eta besteren batzuren itzultzaile inglesetik japoniarera. Orduan, berak nahita ez, nahiko influentzia argiak ditu Amerikar literatura horrena. Bere herrialdean oso gizon eztabaidatua esango nukenik, askotan arpegiratzen diote ez dela japontasun horren adierazle, bere obran zehar ez dago japoniar kultura propioaren aipamenik, bai gastronomikoak, baina ostantzean ez ebez, eta orduan Japonen dago apurbet debatea. Dago apurbet debatea Oksidentean, orain gitxirarte kultozko idazle bat izan da, eta orain bestseller bat da. Beraz, ez da inkultozkoa, esan gurote eskuragarri dela, eta irakurterreza, nik uste dut. Eta kasu honetan, euskaraz irakurtzeko, zelan? Ondo, nik beti ekartzen ditugunean itzulpenak beti komentatzen dut, bardina itzultzaile oso osonak ditugula euskararara, parkatu, eta horrek moten digula aukera gozatzeko gaur eguneko egileen obraz. Bueno, ez dakite zosa gehiago komentatzeko. Bai, Gauaren sakonean, historia pixka bat, gau batean, Tokion, gertatzen den historia bat. Egun bakarrean, Zazpi ordutan gertatzen den historia, Mari ikasle gazte bat, ikasle gazteak galtzen du trena, azken trena etxerako. Orduan geratu behar da jatetxe kafetegi batean estazioan, eta erabakitzen du irakurtzen hastea. Eta ari horren inguruan, hasten dira beste pertsonaiak agertzen. Agertzen da musikaiole bat, ezagutu zuena bere aizparekin batera joan zanean zita bikoitzera, eta mutilak aizpabarik bera gogoratzen du.
gero agertzen da Love Hotel bateko enkargatua laguntza eskatu ze hango prostituta txina bat jipoitua izan da. Orduan, neska honek Marik egin behar du investigazio moduko bat, ze txinos nozio batzuk ditu. Eta bukatzeko hor dago Murakamiren mundu oniriko magikoa den ezaugarria agertzen da bere aizpa, Mariren aizpa, Eri, oso modelo profesionala, oso neska polita, oso neska triunfadora esaten dana, baina duela 2 hilabete dagoena lo perfektuan. Eta berak ez du loti ederra, berak ez du itxartu nahi, baina mundu magiko oniriko hori ezaugarri hori agertzen da bere kuartuan dagoen telebista amatau batetik hasten direnean irudiak edo personalizazioak irtetzen. Eta hori guztia narradore batek kontatuta. Orduan nazta egiten dira realitatea, mundu magikoa, ametsen mundua, hori dana oso hizkera politarekin. Bai. Istorio borobila orduan Murakamirena, gaurkoan gauaren sakonean alde batetik, eta gero Japonera beste hurbiltzeko beste aukera bat, El Pesquero, eskuartean daukasuna. Oso gomendagarria. Oso gomendagarriari, eskerrik asko Gile gaur Japonera eta hurbiltzeagatik. Eta badakizue datorren astean hemen egongo garela berriro, gomendio gehiagorekin, Japonen inguruan edo beste herrialde askotara ere bidaiatuko dugu. Eskerrik asko gurekin egoteagatik eta hurrengora arte. Thank you.